Cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Bueno, ba, antzekoa hiru puntu daude jokoan, eta bueno, baina kontutan izan da Xabi aguratzeti da gola, eta nahiko duela ba, guri ba, gerturatu, areta seguraski garrantzitsuagoa izango dela. Ba, bueno, gauza asko ez, gehiamat ba, Rakitic oso momentu honean dago, eta kontrolatu egin behar da, ez? Gero baitare ba, kornerretan eta faltetan arriskoan handia egiten dute, eta bueno, eta ber, ahora ando moldatzen gian horretan. Bai, Sevilla, bueno, orguran egon guantaldetakoa da, eta nira azte oso garrantzitsua izango zen gutzako, ez? Ez dakite ja aurretik entzeko izango zen, hori digan jarduna desko gatzea lako, baina bai garrantzitsua izango zen, nik uste temendik aurrea parti guztik izango dela garrantzitsuk, Iru puntu, ba, bueno, gehitzen juti oso garrantzioa izango la, eta bueno, deskuidatzea balin bagaia parea partidu, seguru, ba, bueno, gauzak oso zaila jarriko zaskigula. Bueno, Sevilla jokalari onazko, kutsitik gehioa di joan talde bat, eta bueno, ni uste guain momentun konfiantza egin daudela, ez? Atzo Europako partiduare aurre atea geho, ba, bueno, ni uste konfiantza egin goiela, ilusio egin goiela, eta dudik gabe atiek etxian beti izan dira aurkari zail bat, eta bueno, sentido hortan partido oso komplikatu izango du. Bai, bagenekien, ez? Orain ia dano kosatuta gaude, plantilla nahiko luzea daukagu ta konpetentzia handia da, ez? Baino horrek ba egiten duena da danok uneko una eman behar degula ta taldea ba nabaritzen du ondo gaola. Zaila do ta hoi seinale ona da, ez? Ni uste zenbait eta jokalari gehiagoen ba bueno, osasuntsu eta disponible ba bueno, asko hobeto izango la Realantzako eta azkenean hori da garrantzitsuena, ez? Jagoak nun aukeratu ukitzia eta bueno, dano gure ba bueno, maila ikaltunen notia, ez? Bai, ni uste taldea ondo dola, demoraldi guztien zehar maila on batera gusten nahi dela eta azkenengo ba bueno, txanpa honta ondo iritsi gela, ez? Ni uste ondo gaudela, baina hori digan asko gehatzea. Ondo, oain ondo tiak ez du esan nahi, ba bueno, martxua eta pirila eta hori digan gehatzea esiu partiu garrantzitsu, partiu asko gehatzea eta zehatu berdu maila hau mantentzen. Eta lehen esatek, nuna zemata jokalari gehi joan hobeto, ba bueno, nik uste hobeto dala ez, azkenengo txampani aurreiteko.